Frogatu dugu nola gure proiektua, moldaketarik gabe zuzenean Biro 3.0-erekin kompatiblia den, bale? Honek esan nahi du, Birok erabiltzen duela OpenXR eta OpenXR natibo, bakarrik erabiltzen badugu OpenXR, Biron funtzionatuko duela, bale? Horren erraza da, gero azkenean, igual begiratxo azkar bat botako diogu publikatzeko moduari, ea zerbait aldatu den edo ez jakiteko, baina, 2.5-eko bideoetan daukasuena aplikagarria da, bale? Orduan, hemen, egia da, ez duela funtzionatuko multiplayer bezala, ez dituelako network, hori Biro network komponente horiek, bale? Horiek gehitu beharko genituzke multiplayer bihurtzeko, eta, fijatzen basarie, azkenean, hartzen, XGraph interaktable jarraitzen du izaten OpenXR-ko skripta, baina ez da BiroGraph interaktable, azkenean Birok egiten duena da kapa bat gehitzen dio networkara eta gehitzeko, vale? bere gauzatxu horiek gehitzeko, baina ondo dago ez duelako bertan bera usten OpenXR-ko funtzionalitatea erabiltzen, vale? Albideatzen du OpenXR zuzenean erabiltzea. Horan, asko zerrazago egiten da moldaketa 3.0 hori izatea oso interesgarria da. Vale, eta besterik gabe, sin más, hau publikatzeko argitaratzeko, beti bezala, bagoaz Biro dashboard honetara, bai, hemen logeatzen gara gure erabiltzailearekin, application builder hau daukagu, vale? Deitzen diogu Industria 0.2, arroya.net, Industria 0.2, vale? Lenguai gehiago hasierako menu bat agertzen dana edo erabiltzen badugu beraien menua hizkuntza ezberdinetan egoteko gehitzeko lenguaia hemen litzateke, guk ez dugu zer gehituko, vale, deitu diogu new stene jartzen zuen hemen, new stene beharrean izango da Industria 0.2, vale? Eta hemen identifikatzaile horrekin, nahi badugu thumbnail bat gehitzen diogu hemen ikonito bat, eta hor aukeratu behar dugu gure lobby industria, vale? Eta hemen proiekt validatien ematen diogu, eta errora bat ematen diogu, vale? Biro estena batek ezin dezakela event system bat izan, vale? Pues, nik hemen gehitu danean nere hauke baikentoko bat, nere biro zen logoa izatea. Nire estena gitu da denean, event sistema zeuka, suprimir event system eta pista, vale? Mistin prefab, segurazki, bez, ez da behar. De estene canvases must have, vale, gure canvasak ez dira interaktibak, beraz, ez dugu ezer egin behar hemen. Oso fixol, pista. Vale, eta hori ze da. Non nahi dugu aplikazioa iztea? Ustiko dugu, esan dugu Biro Studio Virgin zala, ez? Hemen barruan, hemen gaut ejekutableak karpeta bat, exekutableak, vale? Que izango da Biroko, Industria 0.2. Formato Biro, vale, zip bat sortuko da, perfecto, berak idazten du berri. Zer zergatik application path, ez dituzten hori? Hori ez? Barkatu, hau da igoetxeko, vale. Ordan, nola egiten dut hemen da build? Que me acuerde yo, tío. Barkatu. Faltaz, nengoen igotzen aplikazioa sortu horretik, vale, sin más. Builderrean gaude, eta antza denez, lenguaia kontu honen hau berria da, gehitu behar diogu bai edo bai lenguai bat, Basque lenguaia aukeratzen dugu, Basque, hor dago, ematen diogu, eta orduan hor badago, lenguai minimoa da, Basque, vale, ondo, build egiten diogu, eta hor bai, aukeratzen dut, hau da, untouched, hemen da, sortuko karpeta hau, berria, barkatu, exekutableak, beste proiektu batean sortu, vale. Autotu karpeta, vale, eta hor sortuko dit, gero, Birora igo behar dudan aplikazioa, vale, hori
Danaren badaukazue 2.5 tutoriala, bale? Eskerrik asko.